UESI fakultatea sortze beretik definitu da euskalduntasuna sustatzeko duen misioaren arabera. 1976 urtean sortu zen, irakasle eskola, irakasle euskaldunak hezteko helburupean, eta ordutik gizarte realitatea asko aldatu eta fakultateko egitekoak ere asko zabaldu diren arren, jatorrizko misioak bizirik jarraitzen duela esan daiteke. Gogora ekarri behar dugu, 80. hamarkadan euskararen normalizaziorako bidean ere nagusiki hezkuntzari eman zitzaiola gizarte euskalduntzeko ardura, eta beraz irakasle euskaldunak behar ziren ikasle euskaldunak hezteko. Hasiera hartako ikasteredu elebidun haiek eleaniz bilakatu dira azken urteotan, eta gaur egun EAEko hezkuntza sistemaren bereizgarrietako bat da, hizkuntza gutxitu bat erdigunean jarrita eleaniztasuna sustatzea duela helburu. Eta esan dugu, hezkuntzari esker, euskararen ezagutzari dagokionez urrats handiak eman direla azken 40 urteotan, eta gainera baieztatu daiteke murgiltze ereduko ikasleek gaztelaniaz eta ingelesez beste ereduen antzerako emaitzak lortu dituztela. Euskarari dagokionez, argiak badaude, esan dugun bezala, baina argi horiez gain itzalak ere ageri dira, eta akatsa litzateke lorpenak soilik kontutan hartuko bagenitu. Azken urteotako emaitzek erakutsi dute ikasleen euskara maila apaltzen ari dela, eta hizkuntza gutxituaren erabilera sozialak ere erronka izaten jarraitzen duela. Unibertsitateak hizkuntzaren normalizazioan duen ardura sozialagatik momentu honetan indarra jarri behar ditugu aipatutako saretzean. Begirada kooperatibo hori nolabait indartzean, ez? Egiteko moduari dagokionez, orain arteko ekimenetan behintzat modu kolaboratiboan aritu gara kooperatiboan baino, eta aurrerantzean erronka horri aurre egiteko beharra daukagu. Zer egin dezake norberak dagoen tokitik bere gertuko eremuan eragiteko? Edo zer egin dezakegu gertuko komunitatean? Euskararen normalizazioa guztion ardura eta erantzunkizuna da.